Eta hondakinen batzordea osatzen dugun eragileok batu behauna, Udal ordezkaritza dakaun hiru alderdixok, Bildu, EAJ eta Berdiak independenteak batetik, eta errexan hondakinen gaiakin lotura dakaen hiru eragileetako ordezkaixek ere bai. Zero Zabor, Boskarren edukiontziaren aldeko plataforma eta Mutriku Natur Taldea. Hondakinen batzordea osatzen dugunok eta azken hilabetietan elkarren artian lanian gabiltzen. Bi hilabete pasatu dira, erritxarrak hondakinen gaiarekin lanian hasi zianetik, hainbat saio inditugu, gaia lantzen, eztabaidatzen, zalantzak argitzen, eta barretan. Eta bileretan 120 pertsona inguru hartu dugu parte. Eta eztabaida emankorrak izan dira Zabiel kulturetxe honetan. Etxe, lantegi, taberna, denda eta kaleetan sortzen ditugun hondakinak guztion arduria dira. Eta gai horren inguruan aldaketa planteatzea ezinbestekoa dalakoan gaude. Hondakinak nahastuta botatziai utzi egin behar diogu eta hondakin bakoitza dagokion lekura botatzen hasi. Lan txiki hori hartzeak gutako bakoitzaren ardure izan behar du. Eta horretan guztiok ikasi eta hobetu behar dugu. Prozesuaren hasieratik horren bila ari gara guztiok. Sistema hobetzea da helburua. Birziklatze eta zei egotzeko moduko sistema ezartzea. Sistema berriarekin Mutrikun 160ko zailkatze tasa eskuratzera pasan nahi dugu. Aukeran edukiontzi bidezko bilketa sisteman hauek dira ezaugarria. Bilketa guztia edukiontzi bidez egingo da, papera eta kartoia, ontziarinak eta beira, oain arte bezala edukiontzietan bilduko dira. Organikoa eta errekusa, edukiontzi hauen irekiera txip batekin kontrolatuko. Giltza batekin ireki ditzake organikoa eta errekusaren edukiontzia. Organikoa eta errekusa, erretar bakuitzak identifikatuta egongo den edukiontzi batera botako du. Edukiontzi bakoitzean, bataz beste, 175 biztanlek izango dute zarbidea. Organikoa eta errefuxan, kasuan, edukiontziak egunero irekitzeko aukera izango da. Edukiontziak egun osoan zehar erabiltzeko aukera izango da. Herrigunean zein landa ingurunean, edukiontzi guztiak izango dituzten guneak jarriko dira. Saltokietan berriz, papera eta kartoia banatuko zaizkien kubotan jasoko dute saltokietan. Saltoki handiek astean bitan ateako dute eta txikiek astean behin. Eta atean jasoko zaizu. Organiko eta errakusa dagokien txip dun edukiontzietara ateako dituzte. Aukeran, bilketa sistema mistoa izango dugu. Eta bilketa sistema honen ezaugarriak honakoak. 175 inguruko zailkatze tasa eskainiko dugu. Papera eta kartoia, ontziarinak eta beira, oain arte bezala eduki ontzietan bilduko dira. Organikoa eta errefuxa kubo pertsonalizatuetan. Atzeko dira. Organikoa, ipiniko dien zintzilikario gunetara ateako dira, arratzalde gauez, 3-4 orduz, eta astean 3 egunetan atea izango da. Errefuxa, astean behin ateako da. Edukiontzien ordutegia eta egutegia irekia izango da. Fisu hilalak eta konpresak, astean 4 egunetan jasoko dira. Saltokietan, papera eta kartoia atean jasoko zaie. Saltoki handiei, astean bitan, eta txikiei, astean behin. Horretaz gain, larrialdi gune bat jarriko da herrian, eta bilketaren ordutegietara egokitzeko zailtasunak dituztenentzat, edo ezohiko egoeretan aurkitzen direnentzat, izango dira. Herritarrek bozkatzeko bi aukera izango dituzte edo dituzue,
alde batetik, 30ean bertan, hemen Sabiel kulturetxean jarriko ditugun hautesontzietan, goizeko 9etatik arratsaldeko 8ak arte, hauteskundeetan egiten den bezala, maiz ezberdinekin, lagun maiz izango dira, eta hautesontzietan botoa edo boska utzita. Pentsatuta egun horretan boska emateko aukera izango ez duten pertsonentzat, astean zehar 24tik, azaroaren 24tik 28ra ere, udaletxean boska emateko aukera egongo da. Goizeko 10etatik eguerdiko arratsaldeko 3ra bitartean, hortxe udaletxean egongo da boska emateko aukera, eta bi kasuetan, hauteskundeetan egiten den moduan ere, pertsona bakoitza identifikatuko duen agiriaren bitartez edo nahen bitartez, zena, gida bemena, pasaportea erakutsi beharko du boska eman da izateko. Herri galdeketa hau loteslea izango da, eta lotesle izateko jarri dugu parte hartzearen 25%. Hau da, 16 urtetik gorako erroldatuen 25%ak hartu behar duela parte galdeketa honen emaitza loteslea izateko. Informazioa zabaltzeko bide desberdina planteatu ditugu eta jarriko ditugu martxan. Alde batetik, udalaren webunean egongo dira orain arte prozesu honek egin ditugun bilera, mahai inguru eta saio desberdinetako akta guztiak eta informazio guztiak eskuragarri egongo dira bertan, ikusteko ze eztabaida izan ditugun eta ze emaitza, ze ondorio, ze datu eskaini eta sortu ditugun prozesu honen bitartean. Bestaldetik ere, bihartik aurrera Mutrikuko etxe guztietara, guzue guztietara helduko da informazioa, txostentxo bat, diptikoak, eta gutun bat eta papeletak, gai honen inguruko informazioa eskaintzen. Alde batetik herri galdeketan nola parte hartu, hondakinen inguruan zein den gaur egungo egoera, eta planteatzen ditugun bi aukera, bi sistema hauen ezaugarri nagusiak azaltzen. Hurrengo astean, hiru saio, hiru bilera antolatu ditugu, zuzenean herritarrek entzun eta jasotzeko paperean bidaliko dugun informazio guzti hau, eta bertan dauden zalantza, galdera guztiak erantzuten saiatzeko. Ulertzen dugulako egon daitezkeela galderak, eta bueno, modu egokiena zuzenean argitzea izango dela. Orduan, itzordua dira hurrengo astean azaroaren 18an, arratsaldeko 6:30 frontoian, eta hau herritar guztiei irekia izango da, itzordua hau. Bestetik 19an, azaroaren 19an arratsaldeko 7etan, Galdona mendin, egingo dugun saioa, hauxe landaremuko herritarrei zuzenduta, egongo dena. Eta azaroaren 20an, hementxe Sabielen arratsaldeko 3etan egingo duguna, kasu honetan hondakin sortzaile bereziei zuzendutakoa. Hurrengo astean hiru saio, hiru bilera antolatu ditugu, zuzenean herritarrek entzun eta jasotzeko paperean bidaliko dugun informazio guzti hau, eta bertan dauden zalantza, galdera guztiak erantzuten saiatzeko. Ulertzen dugulako egon daitezkeela galderak, eta bueno, modu egokiena zuzenean argitzea izango dela. Orduan, itzordua dira hurrengo astean azaroaren 18an, arratsaldeko 6:30 frontoian, eta hau herritar guztiei irekia izango da, itzordu hau. Bestetik 19an, azaroaren 19an arratsaldeko 7etan, Galdona mendin, egingo dugun saioa, hauxe landaremuko herritarrei zuzenduta, egongo dena. Eta azaroaren 20an, hementxe Sabielen arratsaldeko 3etan egingo duguna, kasu honetan hondakin sortzaile bereziei zuzendutakoa. Azkenik, amatxo horretikan, hondakinan gaixan inguruan, erabakixa mutrikuar guztioi dagokigula, eta hortaz, dei bat luzatzia 16 urtetik gorako herritar guztiei, hondakinen gaiaren inguruan gogoeta etxeko eta herri galdeketan parte hartzea animatzeko.